Kaixo, gaurkoan ezkatzian, Agus Otxoa Izpurua topatu dut. Mauska jatetxeko sukaldari nagusia. Bai, hala da. Hala da. Eta zuk etxean zenbat ordu sukaldean? Alik eta gutxien. Egun guztia sukaldean pasatzen dugu, Agus? Ordu batzuk, bai. Ordu batzuk. Gaurkoan ere hemen gaude, Bergarako Xirondo azokan, eta elikanean bueltan, plater goxo bat prestatu nahian. Hori da. Nik proposatu diot, beak ez du pentsatu behar izan. Ez diot utzi. Eta guk gaurkoan prestatu nahi duguna da, krep batzuk barazkiz beteak. Ze iruditzen? Eharra. Eharra. Bai. Bakizue, astapenetan ikasitako errezetak die eta batzutan, Nik astuta. Klasikotara buelta, behar da. Hori da, nizi hemen. Hoi da. Bueno, osagaiak hauek izango dira. Irina, burina, esnea, arrautzak, baratzuri freskoa, barrengorriak, ziazerbak, gaztaia, gatza, olioa eta piperra. Bueno, Agus, konta edazu, zu sukaldarizea, sukaldaritza ikasi zen duen? Bai. Nun ikasi zen duen sukaldaritza? Leioako ostalaritza eskolan. Hori da. Baina horiek ez dira izan zure lehenengo ikasketak? Ez, lehenengo ingeniaritza ikasi neben, hemen Arrasaten. Bai. Eta, ikasi lan ninen, bai, urte bete, eta hor neukan ostalaritzako har hori betidanik, eta 25 urtekin hasi nintzen Leioan ikasten sukaldaritza. Nahiko har maltzurra izatea, zatio, behin sartuta, gero atatzea kosta egiten da, sukaldaritza mundu ontatik. Bai, bere garaixan hala izan zen, eta hemen gabiltzen diok. Hemen gabiltzen diok, hoi da. Bueno, hemen gaurkoan errezeta hau egiteko, zuk pasaizkidazu igual krepan orea egiteko esnea, irina, eta arrautzak ere, mesedez. Gurina bai? Gurinak gero sartze jot. Nik normalean, hauexek izango dira guk orea egiteko erabiliko ditugun osagaiak, bai? Hemen nik nahasia eginda daukatia, gatz pixkat botatzen jot, eta nik krepai olio botatzen diot. Zatikola ez dauket gurina funditu beharra. Nahiko sukaldari alperra naiz ni. Orduan lehen esan dizut, zuri lan zaile jarri bezkizutela eta batzuri freskoa zuk zurituko aldezu? Neuk zurituko da gatza. Earki. Berakatzazuk, nik batzurie. Hala, emaio, nahi. Bueno, nik krepakin hasiko naiz. Bakizue, sukaldaritzan, badiela gauza batzuk, hau pixkat, hola, bero desenten neukenik, pixkat, otzen zuarke dugu. Lehenengo krepa, orokorren, edo erreitea, edo gordinik atatzea, edo txukune ez atatzen normalen, Orduan nik, gaurkoan ingoet bat, eta bertze atatzen zaion. Zuri krepak ondo atatzen zaizkizun? Aspaldi ez dutin krepik, eta lehen, baina hori praktika da ez, hori. Hasieratan, ala, eta gero eta hobeto, edo desentio, bai. Dana bezala. Nei krepak ikeda errepia guztan zaizkit. Iruditzen zait plater bat danakin juteana. Bai. Eta askotan sukaldaritzan halako platerak izateie, ez? Betiko edo ohiturazko gauzak. Bai, klasikoak, ez? Hori da, ez? Sinpleak, baino denetarako balio dutenak. Gazirako, gozorako, taluan antzea. Bai. Taluak itea zailagoa da, alare, krepa baino. Nertzako gintzen. Nik ez dut egin taluik. Ez tezu egin taluik, ikusten? Krepa bai, baina taluik ez. Gaur egun gaineak krepak egitea, badauke halako xarma, ez? Gaur egun ostalaritza mundua, ez dakit, baina sukalde mundua dena da bideoa, eta TikToka, eta olako zeak, ez? Dena da hain itxurosoa, ez? Bai, itxurakeria, bai. Edo itxurakeria. Bai, pixka bai, ez? Eta hauek oso txukuna gaitzeie telebistan baita ere, Guain pixka praktika bain barko zuen egiteko. Ikusten dezuenez ez dauka misterio hondirik. Zartagiari pixkat erain, forma egiteko, eta gero horrelako espatula malgu batekin, pixkat buelta eman, eta listo. Ez gea asko komplikatu behar, karo, sukaldaritza nahiko komplikatua da, Agus? Bai, gauzak alik eta samurrenak, samurren edo, bentzet, praktiko izateko, eta
komplikau barik asko. Lehen kontatu diazu, ibili zinela han Oñatin ere, leku nahiko ohiturazko leku baten urte batzuk, eta, han sukaldaritza klasikoa ere, ez? Pixkat jorratzen dute. Karo, sukaldean gabiltzanok, halako gogoa izaten dugu denok beti, gure proiektu propioa sortzeko. Bai, buruan beti dakozu, zuk zela ingo zeke gauzak, zela ez, edo ze gauza berri, edo... Bai, burua beti abil martxan, alde batera o bestera, eta nik baneukan bere gara izan, beste batzundako lan egin duzunean, hori, beti dakozu zure ideiak, zure goguak, Zure gogua, hori da. Eta bai, nire kasuan behola izan zen. Eta alaxe sortu zen duen mauska, gogo hortatik abiatuta? Bai, gogo eta ikusten eben bai, utzune bat, edo niri gustauko esaten sukalde hori edo sukaldaritza hori ez zeuela herri mailan edo, eta hor ikusi neben, basatik ez, hor irikitzea ez, ate hori eta hor proiektu bat martxan jartzea. Eta zure ustez edo zuretzako zer da mauskak daukan berezitasun nagusia? Ez dakit, berezitasuna baino gu saiatzen gara, hori igual oin asko erabiltzen da ez, garaian garaikua, eta... Baina hola da, saiatzen gara alik eta gehien, bertako, sasoiko, eta konfiantzazko produktuak erabili, eta horrekin menu erakargarri bat, desberdina, edo pixkat, orokorrean dagoenetikan pixkat... Hori da, kanpora dagoena, hori da, ez da? Saiatzen gara, hori izaten, apurtxo bat, hori zaintzen. Karo, esan dezu oso ohikoa dela erabiltzea hitzak garaikoa, bertakoa, ez da? Bai, ohikoa da erabiltzea. Ni ere ostalaritza munduan 15 urtetatik da eramat, eta egia da nire ustez badagoela lehen garai batean egiten zen hori nahita ez, hau da, garaikoa garaian zeona zeon, bertakoa bazan ze merkeena bertakoa zen, eta azkenean, prestaketak baziran tradizionalak, ez? Pixka bat, betikotasun hori, inguruan zer jaten zen, kontutan edukitzea eta jendeari zer gustatuko zitzaion. Karo, gaur egun hori dena iriki da. Bai, hori... Eta irikitze horrekin gertatu da, ja, dena dala ez da errez. Ze ez da garaikua, ez da bertakua, eta gertukoa ere ez, ez? Bai, eta gero zaila da zeube topatzea, ez? Garaiko produktu bat, edo lehen hau asko zerrexagoa zana, batzutan topatzen zara, ez dakozula nun erosi, nun zeineri eskatu, ez dagulako hain samur osagai horreik aurkitzea, eta horrekin plater horreik itea, eta menu bat, eta karta bat zabala eskaintzea, gero eta zailagoa da. Gezurra ematen du ez, dana daukagun hontan, azkenean oinarrizkoena falta izatea, ez? Ze zuek bertako barazkiak erabiltzen saiatzen zerate, ahalik eta gehien, adibidez, ez? Bai. Adibide bat jartzeagatik barazkiak. Dudarik, bertako ekoizliak handauzenak, hortu zabala izan, edo beste bertako hortuak eta bertako produktuak lantzen dituen nekazari, abeltzain, izan ardogile, izan ingurukoak, edo dena delako hori. Ogi hon bat eta zailagoa da, topatzen eta... Baina egia da, hori dela kuriosoena, ez? Esaten duzu, nahi baino batzutan ezin. Ez daudelako, ez? O ez direlako iristen. Azken finean, askotan ekoizle batzuk ja iadana salduta eukitzen dute, ez? Bai, zaila da, hori, karta zabal hori eskaintzea eta jarraikortasun bat eukitea zure eskaintza horre bai. Egunero, edo, bintzet, eukitzea, ziurtasun bat, produktu hori eukibizula, tarte baten, denbora tarte baten, edo bezerua be ikusteko, plater hori egongo dala, edo hainbeste guztetzen xakon plater hori, edo garean dauen produktu hori eskuragarri eukiko daula, eta hortarako, eukibizu ekoizle talde bat, edo kontaktuak, edo
Eta saretxo bat. Sare bat, hori da. Nik usten dut hori ere oso garrantzitsua dela. Horrelako proiektu batean sartzen zeanean ez, eta bakarrik sartzen zeanean batez ere, ze karo, gogo batetik dator, proiektua oso pertsonala da, eta azkenean bai behar dezu sostengatuko zaituen saretxo hori, ez? Bai, dudarik. Sare barik bestela hori, iropen luzekua ez da izango da, motza eta zailtasunez betia. Bai, eta momentu bateko, akaso ez, txampiñoian antzea, ez? Hola, derrepente atatzeianak, baino geroa, bazimentzen. Injarra be jaten da pixkat, bai. Bueno, ni hemen hain ez, krepak indain, ikustezu hau behin hasita ez dala bukatzen, eta gaina erre xatatzeie, kontutan eukitzekoa bai da, olakoik ezpadezue, paper zati batekin, olioztatzea beti ere zartagia krep batetik bestera, bai? Orainik ja, zartagia aldatuko dut eta zuri utziko dizut, hemen pixkat magia iten. Ni mosten hasiko naizea? Bai, zu hasi mosten, jarraitu hor. Guk krepak egin ditugu, irina, txuria, nahastu diogu baita ere irin integral pixka bat, bai? Gura balima dezute, bestela txuriarekin ere bikain. Eta gainetikan, barruan sartuko dioguna, izango da, hontan bertan ez da? Bai. Bai. Garaiko barazki batzuk, adibidez, baratxuri freskoa, edo agusek esategun... Berakatza. Berakatza, Bai. Bizitasun puntua, fresko, olio pixka botako jo, eta hortxe. Txampiñoiak ere erabiliko ditugu, bai? Baina, honekin batera egingo duguna da bexamel bat, bai? Guk sukaldean badakizue, kozinatzen dugunean sukaldariok, zuei iruditzen zaizuela segurona dena neurtu eta egiten dugula, baina lehen komentatu dugu agusek eta biok, ez dala egien. Guk dana, iruditzen zaigun bezala egiten dugula. Bai, eta praktika ja eramaten duzu, kantidadek begirabe kalkulatzea. Bai, gutxi gora bera. Gero batzutan zuzenduen behar da, kozinak eta hoi, eta baina moldatzen gara. Gurine pasatu jazu albali duzu, mese. Bai, ontsa bertan. Bueno, bexamela egiteko, tita baten esplikatuko dizuet, zein dien bi pauso nahiko garrantzitsu. Bat izaten da, esnea berotzea. Eta hori nahiko garrantzitsua da, ze esnea ez badugu berotzen gero pikortak egitea. Bai? Orduan, zartagia bea aprobetxatu lezakeu, esne hori berotzeko. Pikin bat, ez du behar esne hori ikeragarri beroa egon deia, epeldu, bai? Pixka-pixkat. Eta hau epeldutakon, aparta bingo dugu, gero osatzen juteko. Bexamel goxo bat egiteko, erabiltzen dian 3 osagaiak, dia grasa bat, gantz bat, kasu hontan gurina izango dana, irina eta esnea, bai? Gatz pikin batekin. Eta hori bakarrik egin leike edo Agus mozten ari dan barazki horien gainean. Orduan, hola egingo dugu, Agus, te iruditzen zaizu. Bai, zehaziko gara zuestitzen... Bai, hoi da. Txampiñoia lehenengo edo berakatza... Bueno, ni berakatzakin hasten naiz normalen. Ondo iruditzen zaizu. Ni bitartean bukatu ingo eta... Hoi da, zuk bukatu hori bitartean, eta aldezunean olioa pasako badiazu, oliba olio virgin extra, eskerrik asko. Gurinakin ere egin dezakegu, baina niri biak nahastea gustatzen zait. Zuri ere bai? Bai, ni olio salia naiz, gurin salia baina bai. Noizi hemen, segun ze errezeta, bai. Bai, etzeak kejatzen. Ez. Eta uste jazu, oso ondo, hori importantia da. Kantitateak, neurtu behar direnak, dira pixkat, gantza eta irina parekoa izatea, bai? Ba, imaginatu, 50 gramu gurin, 50 gramu irin. Eta horren arabera, likidoa edo esnekia botatzen zaio. Hemen, ikusten dezuen ez pixka atola itxuran egingo dugu, eta nik uste tatako zegula, Zer bai, segura. Bai, hoi askotan gertatzen da, ezta? Jatetxea montatzezu eta zu itxuran hasten zea zeo zein nahien, eta gero beste gauza bukatzezu egin. Bai. Hoire gertabaltzaizu. Bai, edo hasieran dana perfecto nahi duzu egin eta hor, eta gero, lasaitasunez, baita irteten dira gauzak. Bueno, horrek asko pozteit, hoi entzutea, Bai, izatio, gero alako zea dauzkeu sukaldarek batzutan dena ondo egin nahi deula, Bai. Eta amorru handik pasatzei jo, eta gero jendea esaten zaizu. Ze hona, eta zu. Bai, eta zu. Bai, gaur igualetzen honena, bai. Hola xioten gara, Bai, hola izatea, bai. Zia zerbabe bai, moztingo ituz. Bai, zia zerbare moztuzazu. Hemen gatz pixkate botako dugu, hau pixkat biguntzeko, eta hortik pasatu iezu mesedez. Bai. Bueno,
badakizue, berakatz, baratxuri, tipula, sartzen diozuen barazki horri, gatz pixka botata, bihundingo da, eta bere ura aterako du baita ere. Orduan, hola, xeukiko deu, eta hau, zuez ditu pare bat minutu, eta ondoren barrengorriak jarriko dizkigu gainetik. Bueno, Augusta, kontatu iazu. Zuk jatetxea montatu zenunen, ze espero zen duen? Kriston galdera bota jo bantxe bertan. Ez da samurra. Ez da samurra. Espero baino, zuk, ez dakit, nik nire kasuan topatzen egena zen, zure ideia hori, buruan dakozun ideia proiektu hori, praktikan jarri. Eta kapase izango zen, praktikan jarri, eta zerbait txukuna ataratzen, orduan, erronka zure burukin zen duken, zuk, batez ere? Bai, esan leke, bai. Eta, horrazten zara dinamika baten, ez dala errexabez, arnasa hartu eta ikustea eta esatea, ostras, nondik nora nabil, edo, poliki hasten zara, martxa bat hartzen, ez? Hasierako nobedade hori eta gero ja apur bat jaien danean, eta hasten zara benetako apurtxo bat bizitza realagoa, eta horrazten zara benetako zure gogua edo rutinak edo zukaldia, zure bidea. Hori da, bai. Eta, saiatzen, bai. 8 urte mauskakia. Zazpitapiku, bai. Zazpitapiku, 8 dijo. Hori da. 2017ko azaroan ere geben. Pandemia tarte. Gero pandemia etorri zen, eta hori da, 2 urte eta gutxira, eta nahiko gogorra izan zen. Bai, denontzako izan zen oso gogorra pandemia garaia, hosteleritzan batez ere, ezta? Nik usten dut hor topatu gendula, ez? Hosteleritzak bazi joan gainbera batean, baina pandemiak intzuela pixkat areagotu hori, ez? Eta guztiz geratu zen, akaso, garai bateko hosteleritza hori, ez? Ondukatu zen bide hori. Aldaketa batzuk baeto zen aurretik, baina pandemiako neurri horrek, hartu ziren neurri asko eta asko, izan ziren negozio asko izteko arrazoi nagusia, ez? Bai, guztiz, bai. Eta, gu, manteniu ginen edo aguantau geben, zuen prozesutxoa egintzen duten horre ere, ez da? Zaila izan zen. Ala moduz, beti jaten zara zure bidea berzbe topaiten edo, zein izango dan asmatzen, zatik ez da inor esaten dutuna hemendik hortik edo handik, hor da, hemendik eta handik saiatzen zara eta aurrera ingeben, eta Eta gaur egun mauskan adibidez, egunero, ez? Ni astizken batean eguerdian juten bali banaiz, zer topatuko dut mauskan adibidez? Kontatu. Astian zigarrer eguneko menua, eta kartako plater batzuk bai. Eguneko menu horrek adibidez, bertako garaiko produktu horiekin osatuta egongo da? Aldik eta gehien, saiatzen zara, ez? Bertako eta sasoiko produktu horrek aldik eta gehien sartzen, jakin ja, egun bizula zerbitzu bat, eta konstantzia bat, eta karta zabal bat egun bizula, eta eguneko menua batez igual samurraua da produktu honek sartzea egunerokotasunean. Zuri zer gustatzen zaizu gehiago, karta matea edo menua? Ni menua egunero zela egiten dan, nik uste dut menu horreri egun bisakola bali isua eta goizosua lanian pasatu duzun hori. Hori da, Gentiak karta ondo dau, baina... Baina 40 minututan, jan behar duen hortan, balore hori, dudarik. Nik beti esan izan dut, jatetxe on bat ezagutzeko eguneko menua probatu behar dela. Ze kartan denok luzitzen gea asko, baina jakituria hori, nire ustez hortan datza. Zer dago, momentu honetan, zer egin daiteke goiz batean, eta ez 3 egunetan, ez? Goiz hortako platera egia, eta goiz osoko prozedura bat, eta gero zerbitzurako horra zobeaz, apur bat hori prestatuta, eta karta
prestatzen dizu momentu hone bai, apur bat, baina eguneko menua da, niri bai esan, rutina horrek emoten doztana, bueno, beste bizitzatxo bat. Bixipoxa, hori da. Azkenean da, gure, jakituri hori, plazaratzeko ez, eta platereratzeko aukera hori, igual, ez? Bai, eta eguneko menuari emuteko bere balioa, ez? Emuten da batzutan eguneko menua dela, ez dakit, bigarren mailako sukaldaritza bat, edo, ez dakit, guztiz ados, oso prekozinatua, eta gure kasuan bat ere, jentian dako igual horrekin lotzen dago, ez? Eta gu bentzet, goizosua hortan pasaien du, eta eta pozpozik juten zea, zu platerak eamatea maia, eh? Hori be egin du, zerbitzatu, eta apur bat esplikau, nondik nora doian platera, eta eguneko platera zein jan, edo pixka bat horren atzian beze produktu dauen, eta saiatzen gara beti ezin ja, prisak aibikin garelako askotan, baina... batzutan baina bueno. Saiaketan gara. Bueno, nik hemen bexamela badamakit, nahi falta zait hemen piperbeltz pikin bat, ala? Bixigarria. Bixigarri hori da, eguneko menua bezala. Bota zu. Hola biok kozinak edan, Hori da. Bestela esango duten bakarrik kozinatu dutela, Agus. Ez, bien artean. Bueno, bexamelea ikusi duzu zein errez egiten dan, egia da honekin kroketak ez ditugula bilduko, ez daukalako tekstura hori, baina ez gabiltz horren bila, gauza xamur baten bila gabiltz, krepoien barrunean jartzeko. Bueno, hau erain bar da, nik beti esaten dut, 7 minutuko gauza izateala, hau, ez bost, ez 10, tarteko gauza bat, erain eta gero ikusi, benetan hori osatuta dagoen edo ez. Hau, gainetik ze jarri behar diogu, Agus? Gaztaia hor dau. Gaztaia hor dau. Beste zeo zein beharko dugu, ez? Krematxu bat, zeo. Ze iruditzen? Gaztaia oso ondo. Gaztaia oso ondo, gaztaia beti ondo. Saltzatxo bat, edo zer? Saltzatxo bat egingo jo, ezta? Orduan, hau, bukatzen gabiltzen bitarten, prestatuko dugu saltxaren antolaketa. Ados. Bueno, Agus, bexamela ja prest daukau, nik zure eskuzten dut gaztai saltxa. Ados. Ondo? Bai. Venga, apartatzen dut, hori da, zukor, eta gaztaian asuntotan zemuz, postren mauskan badago gazta, o ez dago gazta? Bai. Gazta egon nimi da nik uste dakun produkto oso ona da, produkto balixuan jarri beharreko produktu badala, ez? Nik uste dakun hainbeste gazta ezberdin inguruan. Hainbeste eta horren beste, hori da. Eta ezberdinak eron artien bero, bai. Gazta batetik bestea asko aldaketan da, eta bai, guzaiaketan gara, postrian betiko moban bea gaztaia gordin edo dauenetan. Nik ez sekula postren hoi eskatuko? Ez dut inoiz ulertu gaztaia postren jatearena? Bueno, bai. Nera etxek esaten zontzu, euskaldune... Segun momentua. Ez dakit oso euskaldun ezean da, bakizu. Oitago kontu. Segun momentua bai, nik. Bai, Bai. Baina, bueno, eta gero aparte, gazta tarta bat, ez? Baina, gazta tarta benetako gazta. Gazta tarta benetako gazta tarta? Bai, benetakoa, ez? Labeko gazta tarta? Labeko gazta tarta eta gazta... Benetako gazta? Benetako potentiak erabiltzen dan tarta bat. Hola, bai. Raiadora daukazu, Bai. Igual erresa hori. Bai. Azalak endu diot eta... Oso. Bueno, honi azala, gaurkoan gu erabiltzen nahi gea esne pixkat, orokorrean esne gaina erabiltzen da saltxak iteko. Neri azkenen pixua egiten zai batzutan, gaztak gantza badaukalako, gainera gazta hau B gazta da, baina zuk esan dezuna, horren beste gazta ezberdin dauzkau, erabili alko gendukela gazta urdin bat, adibidez, oso ondo barazkikin. Oketu bat, edo... Edo hori da, edo oketu bat, idiazabalgoa. Edo, bueno, niri gazta xumek eta freskoak ere asko gustatzen zaizkit, gazta tartan erabiltzen den gazta fresko hori, ez? Hori ere zoragarria da. Hemen igual... Batertxo bat. Oso ondo. Nik hau bajatukot. Eta orduan, saltxa egiteko barrura. Esnea pixka bat berotu, gazta bertaratu, eta hori urtutzen lagundu. Ez dauka misterio handirik.
bai? Gatza eta piperrautza. Bai, niri... Bukaeran? Bai, ez, oraintxe baita, Ni gatza eta piperrautza usaia behar dut, gaina, jakiteko, ea nola da hon. Zuk gatza usaiakin hartzezu baita? Batzutan bai. Bez? Hoi sukaldari bakarrik egiten dugu, saiatu etxen. Zuek probau bazpare. Bai, probatu behar da, baina batzutan usainak behar esaten dutzu, hau oso xamarra da. Hoi da esatezu, ez nahi zai. Bueno, emaiozu, hori eman barrekoa, behi da zer gertatu zaigun hemen, Piskat, banatu indiala. Zer gertatzen da askotan, gantz ezberdinak bateratzen dienean, piskat, gelditzen dela, gatzura alde batetikan, eta bestalde, densidadeko masa esaten zaiona, ez? Sekua. Baina, bueno, baina bere hortan piskat erain, eta seitu neukiko dugu behize, bueltan. Zuk segi honei ematen. Venga. Eta ni bitarten, krepak bete ingo ditut platereratzeko. Zer iruditzen zaizu? Ados. Ados. Oso ondo. Ikusi dezue krepa nahiko fina eta oso malguak direla, bai? Orduan, honei, goiaratxo bat hartu, gure bexamela bertaratu, eta bete ingo ditugu. Nera gomendioa da, barruan zabaltzea, bai? Ze bestela beti alde batera edo bestera gelditzen da. Horrela ondo zabaldu. Eta gero, bi plegu txiki egin da, gure krepa prest. Bueno, Agus, hau ja, gutxi bera moldatu deu. Azkenean gaztare, deseitea eta pixkat densidade hori bilatzea ez, gainetikan botatzeko eta txukuntzeko, nik uste lortu dugula. Orduan, platereratuko dugu? Venga, bai. Venga. Hor azpian platertxo bat eukiko zu, hola, bai? Hoi da. Nintzen? Bai. Orduan, hau jarri dugun lehenengo krepa, biharrena beteko dugu, eta lehen esan bezala, hau zabaldu, gure bexamel honekin, goxo, eta bueno, ez gea, hola, mauska ez dan platera egiten nahi, Hau, zuk zerbitzatu zeneik zure hurrengo eguneko menu baten, Nik krepak nahi bazu, jungo nahi zeikia. Zu krepakin, da ni barrukua. Hoi da, Ze? Ez da txarra? Hogeita. Zu bukatuko zu, izkiazu hemen, hola, dekorazio ohore horiek, mesedez? Pixkatola. Pixka gainetik ez? Hori da. Eta holaxe moldatu dugu, perfecto, momentutxo baten, bueno, krep beteak, barazkitxo, bexamel eta gazta krema honekin. Egarra. Ez da, itxura txarra, Oso ona. Bueno, eta gertuko balin bada eta garaikoa. Hobeto. Eta zu gehi eskau, Hau baino behik ez dau. Eskerrik asko, Agus. Zuri, Ane. Eskerrik asko.